zuen eraso batek urrutu gaitu gaurko ekimena egitera. Ba, eraso hau gertatzen da, Donosti nahiko militante referentea izan den pertsona baten gandik. Eta, bueno, eraso hauen 10 urte edo gehiago zeman da, eta modu jarrai batean, ez? Bere boterea erabili izan du emakume ezberdinak erasotzeko, eta bere botere hortatikan engainatzeko. 50 emakume baino gehiago izan dira erasotuak, eta bueno, bai militantzia esparrutan eta baita ere beste ba, laguntasun esparru batzutan, ez, ba, izan auzoan, izan kalean, tabernan edo dena delakoan, konfiantzazko eremuak edo esparruak sortzen saiatzen zen, askotan konfiantza faltsu bat sortzen zuen pertsona hoiengana hurbiltzeko. Ez nuke esango, ez, uda honetan gertatu zena kasu isolatu badenik, ba, ezagutzen ditugulako Euskal Herrian eman diren beste kasu batzuk, ez. Azken aldian eta azken urteetan azaleratzen ari direnak, ez. Egia da azken urteetan agian, bueno, ez, ba, herri mugimenduko kolektiboen barruan edo mugimenduen barruan gero eta kasu gehiago entzuten ditugula, ez, edo azaleratzen ari direla. Bueno, egia da, azken aldian eraso oso ikusgarriak maigaineratu direla eta salatu direla eta hoiei protokolo aplikatu zaiela eta gainera izan direla eraso batzuk ikutu gaituna modu desberdinetan, baina jende pila bat, orduan ba, nahiko txokantea izan da, ez? Eta bueno, animikoki eragin digu pila bat eta kostatu zaigu protokoloak egokitzen jungera, baina egia da izan direla eraso batzuk, ba hori, oso biztakoak, asko pertsonifikatu dela erasotzailearengan eta pixkat, ba bueno, demonizatu ditugula erasotzaile horiek. Ez dugu bat ere justifikatzen erasotzaile horien papera, baina egia da pixka bat, ba, eraso hauetan hainbeste fokalizatzeak aztuarazten digula egunerokotasunean bizitzen ditugula guk beste mila modutako erasoak. Egia da baita mugimendu sozialen barruan edo kolektibo sozialen barruan daukagun indarkeriaren inguruko iruditeria bere espresio bortitzenak, normalean gorputza inplikatzen dutenak dutela edo buruan, ezta, edo identifikatzeko kapazak. Taldean ikasi dugulako indarkeria sexista edo indarkeria erabiltzen dutela beste horiek, ez da, eraiki dugun besteak, gu ez dugula indarkeria erabiltzen. Gainera, gutako bat baldin bada, gure kidea, laguna, gainera, edo guri maitatzen gaituena, askozaz ere saiagoa da identifikatzea eta gogorragoa aitortzea. Zut, usatua girela askotan erasoak gertatzen direlarik erasotzailea kanpokoa izatea, ez ezaguna, eta askotan hori irakatsia zaigu ere txikidanik, izango dela mamu beltz bat eta hola, aterako dena gauez. Eta orduan horrek nire ustez gero eragiten digu ez ohartzea gure ondokoa edo gure laguna edo gure bilkurako kidea izan daitekela erasotzaile hori. A ber, egia da, bueno, eraso batzuk gehiago identifikatzen ditugula eta hala ere kostatzen zaigula, ez nuke esango fase hori gainditua dugunik, ez, edo hain erraz identifikatzen eta salatzen ditugunik oraindik eraso guztiak, baina egia da beti errazagoa dela, ez, gaitza kanpoan ikustea edo ondokoari gertatzen zaiona salatzea eta, ez, asko kostatzen zaigu, ez, autokritika egitea, ez, etxe barruko trapuzikinak ateratzea eta horri heltzea, ez? Nik aztertu ditudan kasuetan edo nirekin lan egin duten emakumeen kasuetan beraiek salatu egin dute. Salatu egin dute eta salatzerakoan askotan kuestionatuak izan dira, esan diete afera publikoan, barkatu afera pribatuan gertatzen dela esnahazteko borroka politikoarekin edo
bueno, beraiek jun dira kolektiboaren gana pentsatzen pairatu zen duten bidegabekeri horri erantzuna emateko tokia zela, eta aldiz ez dute hori topatu, ezta. Duela lau urte elkartzen gara lagun batzuk afaltzeko, eta batek kontatzen du, jo, honek hau eskaini dit, eta bestea esan argazki batzuk ateratzeko, eta beste bat, jode, niri ere bai, eta horrela baten konturatzen gara kuadrilla edo laguntalde bereko lau pertsona gerala, baina, klaro, momentu horretan, adinagatik, egoeragatik, den pertsona denagatik olokesea, bere horretan gelditzen da, ez? Orduan, kokatzen gara, aurten guztailan, etortzen zaizkigu pertsona batzuk esan ez gurekin hitz egin behar dutela, botatzen digute pertsona horren izena, eta orduan gauza pila lotzen dira, ez? Eta nik uste jende askori gertatu zaigula, aspalditikan gure barruan bueltaka geneukan zerbait, uztaila honetan bere izena entzutarekin bakarrik edo aipatzearekin bakarrik, lotzen ditugula gauza pila bat, eta konturatzen gara errealitatea zein den, eta benetan zein zer izan den gertatu zaiguna. Nik uste dut, azkenean gaudela aitzez kontzientziatuak edo prozesu hau dena hasi dela berbada kanpoko eraso sexista horiekin edo horiek identifikatzen, eta berriztikan espazio militanteko gogoeta edo etorri dela berandugo. Eta azkenean espazio militante hortako harremanak ere desberdinak izateakin, nik uste dut gu ere ez gaudela inprest edo pasatzen den hori identifikatzeko. Azkenean gurutzatzen dire bertze faktore personal batzuk, haunitzetan, edo lagunak duzu, lan egin duzu beraiekin, eta gauza haunitzetan adosta dut, orduan, igual, klik hori egitea edo zailagoa da. Egia da, militantzia eredua bera dela oso maskulinoa, oso gizonentzakoa, eta gu hortatik, ia sistematikoki kanporatua gaudela, eta egunerokotasunean borrokan ari gerala espazio hauetan egon alizateko, eta bere horretan hori eraso bezala bizi dugu gu. Orduan ez duguna nahi da erasoen arteko mailaketa hau, edo ez dula esan nahi, azken aldian atera diren eraso hauek ez ditugunik salatu behar, ez dugunik lanketa barrura begirako eta kanpora begirako lanketa bat egin behar horien gainean, baina bueno, begia altxatu behar degula batzutan begira da, eta saiatu argazki osoa ikusten, ez? Eta eraso hauek direla izebergaren punta bakarrik. Bueno, lehen aipatu dugu zelan bortizkeria edo indarkeriaren espresioak berdintzuak izan daitezkela, ezta? Osea, bai kanpoan, bai barruan. Aldatzen dena da talde barruan dugun indarkeriaren inguruko diskurtzoa, eta diskurtzo horri forma ematen dioten mitoak, ezta? Adibidez, gure espazioetan ez dagoela bortizkeriarik edo bortizkeria ez dela ematen, edo emakume politizatu batek edo feminista batek ezin dela tratu txarrak pairatzen dituen emakume bat izan, ez da, biktimaren estereotipo hori ondino gure iruditeeri horretan badaukagulako, edo gure taldeko supermilitante hori borrokarako hain garrantzitsua dena, erreferentea, ezkertiarra, ezin dela tratutxarrak ematen dituen pertsona bat izan, gainera gure laguna baldin bada, asko zazera zaiago. Egia da, azken aldian, ari gerala beste erasoen tipologia ere aldatzen ari dela. Zorionez, ari gera geroz eta eraso gehiago aldatzen neskak, gertukoagoak diren erasoak eta agian lausoagoak diruditen horiek salatzen ari gerala, adibide bat izan daiteke tabernetako baboseoa. Agian lehenago ez genuna identifikatzen edo ez genion aholako garrantzirik ematen, orain bai ari gerala ematen garrantzi hori. 2017ko uztailean pare bat pertsona hasten dira kontu honekin hitz egiten, eta ikusten dute hasiera batean proposamen inozente bat zen hori eraso bat dela, zeren biak motibo ezberdinengatik engainatuak sentitzen dira argazkiak ateratzeko, eta hasten dira pixka saretzen eta tanteatzen
inguruko neskak. Eta bueno, pertsona honek egiten zuena zen ba, bere botera erabiliz edo ba, bueno, naitzakia ezberdinak erabiliz ba, emakume hori eskatzen zizkien argazkiak biluzik. Zuzea egokien ontarako, eres perfecta, zure izaera, ez zure gorputza, zure kurbak, zu behar zaitut, eske zu ez bazera ez da beste bat. Eta gero ez ezko etortzen baldin bazen kontratake bat egoten zela, ez? Jo, no me puedes hacer esto, yo por ti lo haría, orduan txantaje horrekin. Kostatzen zaigu, benetan, naiz eta ben eta berri zentzun eta errepikatu bortizkeria estrukturala dela, sistematikoa dela, esaten dugunean, estruktura horren baitan gure burua kokatzea. Oso simplea eta oso zaila izanen da aldi berean, ez da? Mugimendu sozialak ez gara irlak, ez gara arkadia anti-heteropatriarkala, baizik eta sistema horren erreprodukzioan edo ba, parte hartzen dugu, ez da? Badakit ez, ba, bueno, botere harreman asko daudela ez, gure kolektiboetan, eta bueno, ez, ba, esaten dugu patriarkatu batean bizi garela, matxismoa egun ez, toki guztietan dagoela, eta gure kolektiboak ez dira baien artetika dauden burbuia isolatuak, ba, bertan erreproduzitzen dira askotan, jardatean erreproduzitzen diren egitura eta jarrera berdinak, baina hori asko kostatzen zaigu onartzea. Ez? Eta arduan ez dugun ez onartzen, ez ditugu tresnak jartzen hori barne mailan lantzeko, ez? Eta ez dugu energia eta denbora inbertitzen gauza horiek lantzeko. Ez? Niretzat, bueno, ez, militantzia ere dugua, ez? Horren inguruan lanketa bat egitea oso beharrezkoa da, ez? Eta oso beharrezkoa zentzu askotan baita ere, bera gure kolektiboa feminista izateko eta erasoak ekiditeko, ez? Baina bueno, osea horra hori izango litzateke, ez? Ja erasolako erasoak ematea da, bueno, pues hori se dejar en punta, ez? Baina zer dago erroan? Ba, bueno, ez, militantzari bat kezkatzen dena gehi hori, ez? Produktibitateagatik eta, ez, momentuan erantzuteagatik eta ezain beste, ez? Ba, bueno, barne lanketengatik, harremanengatik, ba, bueno, ez parte edo, osea, ze demokratizazio maila dago gure kolektiboetan, parte hartzea, ez, emozioa kontutan hartzen dira, ez, benetan daukagu zintzoki komunikatzeko eta gauzak azaleratzeko konfiantza eta, ez, nik uste hor, ba, bueno, oraindik gauza asko daudela lantzeko, ez, benetan ez direnak politikotzat hartzen. Eta duan ez da denbora bat inbertitzen, ez? Eta, bueno, ez kolektibotan gertatzen dena, ez da segi biletan gertatzen dena. Nire ustez, bai hola gertatzen dela, gizonezkoen ahotsa gehiago entzuna, edo garrantzi gehiago ematen zaio berarit, hola usatua bai gira. Eta horrek eragina du ere irakatsi bai digute, ba, neskai berdin ez iritzirik ematea, edo edo nahiz eta iritzia izan ba, xintxoki edo manera gozoan ejatea. Eta orduan gero zailtasunak ditugu ba, hitz egiterakoan edo bai gure iritzia ematerakoan ba, zinez ulertua eta entzutea izatea. Guk ere hortara ez baitugu bultzatzen ingurukoa. Hori da gure heteropatriarkatua. Hortxe ikusten da zelan zeharkatzen gaituen. Hau da, lehen esan dugu ez garela irlak, ez da? Ikusten ditugunean nola banatzen garen botere gunetan. Nork agertzen da erreferente gisa eta zeintzuk dian erreferente izateko balioan jartzen dien ezaugarriak. Hori da gure heteropatriarkatua. Orduan, hortxe dago, osea, hori da funtsa. Ezta? Horregatik, hain garrantzitsua da militantzia ereduaren ba, kuestionamendua. Tximeletaren revoluzioa sortu genuenean, hasi ginen eskatalde bat, bueno, ia saretzen eta ia gelditzen, astean behin gelditzen ginen, eta bueno, finkatu genituen helburu ezberdinak. Batetikan helburu nagusia hasi den edo zen, ba, gure artean gertatutako elkarbanatzea,
eta modu horretan indartzea ere bai, ez? Ba, gertatu zitzaigunari aurre egiteko modu. Eta bereziki erabiltzen dugu igual talde hau ba elkarri elkar ulertu eta sentimenduak adierazteko azkenan gure artean beste inorekin baino hobeto sentituko horrelako. Hasteko prozesu feministak martxan jartzea edo eragileak benetan feministak izatea, ez? Eta aurretik garrantzia ematea, ez? Gai hauei eta denbora guztian presente egotea eta, ez, militantzia ereduaz hausnartzea eta, bueno, ez, gure arteko botera harremanetaz eta bai, Ernain hori duela lau urte sorreratik abiatu genuen prozesu feminista bat eta bueno, hori antolakunde mistoa izaterakoan gu bai baloratzen dugula, ez? Bueno, balio izan duela oinarri bat jartzeko prozesu feministak berak, bueno, laugarren urtean jokatzen garen honetan, bai egon direla, ez? Ba, erresistentziak eta bueno, prozesua garatzeko ere bai, hori, lentasunen kontua, asistentzia, txezakizea, baina, bueno, guk bai eman nahi izan geniola, nola bai, pues, garrantzia berezi bat, prozesu feminista hori abiatzeko orduan, lantalde oso bat egotea prozesuaren diseinua eta jarraipena egiten. Urte hasieran, piskat urteko helburuak edo finkatzen hasi nelarik, batetik, erasuen aurkako protokolo baten banatzea erabaki ginuen beste eremuetara hori banatzea. Eta bestetik bigarren helburua eta bizi garrantzitsua dena ere baina goai arte ez duguna sobra landu. Zen, ba, barne mailan ere formakuntza eta lanketa bat ere matea feminismoari buruz, gertatzen diren erasuen inguruan, eta bar. Nire ustez, nahiz eta guk talde ez misto gisa lanketa hori burutu, bizik garrantzitsua mekanismo batzuen proposatzea eta pixkatza ere behartzea talde osoari. Horiek ere behar baitute ba, parte hartu horretan, ez baita bakrik emakumeen arazoa gertatzen ari dena eta gizarte osoan gertatzen den bezala, ba, emakume eta gizonak ere hortan sartuak dira. Gero aitortzekoa da ere aski zaila egiten dela hola publikoki hori ere asumitzea, ba, jemanak ditugulako jende horiekin, gure lagunak baitira, eta talde bereko sentimendu horrek ere hori zailtzen du asko, beraz bai badela arazoa, baina hori ere hitzak eta ematea biziki zaila izaten da ere batzutan. Bai, nabaritu direla fijo. Hori, guk bai esaten genuen, ez? Nola bai, ba, bueno, igual batzuek ikasi dutela diskurtsoa, ez? Eta gero benetan, ba, bueno, diskurtso korrekto batetik haratago zaila dela antolakundearen erroetan ez, sartu den identifikatzen edo ez, baina, bueno, bai uste dugu, ez, lau urte izan direla prozesu feminista egiten, bere, ez, indargune eta aholguneekin, baina, bueno, bai eman digula, ez, ba, duela lau urte igual pentsa ezinak ziren gai batzuk mai gainean jartzen, militantzia eredua bera, harremanak ere aztertzen, kuestionatzen, eta egia da, azkenengo urteetan emakumeak sortu dituztela hainbat mekanismo edo hainbat tresna talde mixtoen barruan genero kontuak lantzeko, ezta? Eta haurek ere ba, erosotasun puntu bat lortzeko edo beraien eskakizunak ba, entzunaraziak izan ahal izateko. Baina egia da ere, honek esan nahi duela taldearen parte batek bakarrik hartzen dituela generoa edo feminismoaren inguruko erantzunkizun hori, ezta? Eta baliteke
beraien aldarrikapenak ez entzute, osea, entzun ez izatea edo nolabait, ba ardura talde honetan jartzia, ezta? Askotan gertatzen dena da borroken jerarkizazioa, ezta? Osea, taldea aldarrikapen konkretu baten inguruan sortzen da eta ba botere generoak dakartzan botere harremanak ba bigarren maila batetan kokatzia, ezta? Hau da klasiko bat, ezta? Bueno, ba emakumeen egoera hobetu izango da estatu komunista lortzen dugunean. Adibidez, eta urteak daramagu rollo berarekin, baino beste maskara edo beste eszenatoki batzukin, ezta? Azkenean, importantea da erakundez misto batean eragile izatea, ze azkenean emakume bezala ados gaude aitzinak defendatzen dituen ideia eta balore horiekin, bino uste dugu balore horiek edo ezin dira defendatu ikuspegi feministarik gabe ere. Eta antolakundean funtzionamendua feminista ez den bitartean edo horren, osea, horri buruz ez duen momentutikan, ba zerbaitek utxe egiten du. Osea, bai prozesu feministak berak eta bai, ez, erasoi erantzuterako orduan sortu diren espazio horiek erakutsi dugutela, ez? Nola espazio ez mistoetan biltzearena, saretzearena den zinbestekoa hori, giro hori, konfiantza giro hori sortu alizateko, alduntzerako ere bai, ez? Ba, iritzi kolektibo batu osatzen joateko, eta horrek azkenean ematen dizkizu tresnak, ematen dizu boterea ere bai, gero beste gune batzuetan eragin alizateko. Nik uste dut lehenbiziko bilerak egin genitunean eta talde ez mistua izatea erabaki genunean edo oroitzapena dut bilera batzutatik ateri eta gure artean gero solasen eta erraten jo, ze girua dagoen, ze konplizitatea dagoen, ez? Orduan ikusten da sortu dira konplizitate batzuk eta dinamika batzuk beharrezkoak zirenak eta orduan gure baitan edo zerbait aldatzen ari dela uste dut bai. Egia erran, badire gauzak hobetzeko dudikan gabe, baina iruditzen zait olako talde bat sortzia eta erratea hemen gaude, ba, beraien gan ere gizonen gan lagundu dula edo laguntzen ari dela gauzak bi aldiz planteatzen, beraien buruakin kritikoak izaten eta uste dut aitz positiboa eta garrantzitsua dela. Neuztez, inguruenean dauden kolektibo feministekin egiten dien aliantza estrategikoak eta harremanak funtsezkoak dira. Funtsezkoak. Eta gaur egun ikusten dugu, ez da, zelan lortu izan duten kokatzea mugimendu mistoen agenda politikoan aldarrikapen feminista asko. Gero nola egiten dugun da hortxe dago koska, ez da, nola baita esateko. Ba, ez daukagu oso argi, ez zen izan behar duen kolektibo feminista baten paperare olako kasuetan, ez norkartu behar duen, ez, olako prozesuak sostengatzeko ardura, kasuistika asko daude, horregatik oso zaila da, baina, bueno, ikusten duguna da, oraindik asko deitzen gaituztela, ez, eta olako kasua gertatzen direnean, orokorrean jendeak ez dakila zer egin, ez. Normalean aipatzen dira, hiru kontu, ez da? Lehenengoa izango litzateke bortizkeria jasan duen emakumearen historioa den errekonozimendua, hau da, kuestionatu gabe historia zelan bera bizi duen eta zelan bera kontatzen duen ba, aitortzea. Bigarrena izango litzateke beraren abotzari beharrezkoa den garrantzia ematea, ze normalean prozesuetan eta askotan gertatzen dena da, gertatutakoari ez diogula behar bezalako garrantzia ematen, eta gerora kolektibo horrek bideratu behar duen prozesuan zehar bere abotza presentzia izatea, ez da? Denborak ba, ezartzeko edo egin beharreko, edartu beharreko pausuak ere ba,
ba, erabakitzeko edo. Eta hirugarrena izango litzateke ondorioak, ezta? Osea, normalean emakumeek ondorioak nahi dituzte gertatutakoaren aurrean, ba, nolabait beraiek eta horrela da. Injustizia bat moduan bizi izan dute eta taldeak hartu beharko luke ba, erabaki bat. Prozesu horretan zehar, ba, tratu txarrak eman dituen pertsona dekin zer egingo duten edo zer gertatuko den erabakitzeko. Ezta? Aztertu dituen kasuan, adibidez, emakume batek oso argi zeukan. Berak ez zuen nahi beste emakume bati berak pairatu izan duena ba, gertatzia, ez da? Eta nahi zuen kolektiboak nolabait gertatutakoaren inguruan hausnarketa prozesu bat bideratzea. Eta esaten zuen ba, berarentzat horrela nahiko ba, erreparazioa lortuko zuela, ez da? Eta bueno, hori izan daiteke aukera bat, ez da? Prozesu bera ondorioa izatea. Eta nola kudeatuko den, eta ze gertatuko den horrekin, ez, kolektiboan, eta, bueno, nik uste hor oraindik lan asko dugula egiteko, eta, ez, ba, igual orain justo bilgunetik hori dela gehien kezkatzen zaiguna, ez, zer egin nolako prozesuak azaleratzen direnean, ez, zer egia da zaila dela azaleratzea, baina, bueno, ez hori busateratzen ari direa batzuk, baina gero zer egin, ez, ba, meloia irekitzen da, eta zer prozesu kolektibo egin horrekin, zer egin erasotuarekin, zer egin erasotzailearekin, ez non hartuko duen, bueno, kudeaketaren ardura, nork egin duen jarraipena, ez, ze tresna eta baliabide eskinean dizkigu bat edo besteari, edo, bueno, depende ze jarrera hartuko duten, ez, bezik erasotzailea honen aurrean. Bueno, ez, guzti hori ez dugu landuta, ez dugu hitz egin da. Bai egiten genuen hausnarketa edo zen hori, pues, erasoak eta erasoak salatzeko moduak ere bai aldatzen joan garela eta erakunde edo antolakunde bakoitzak bere tresnak ere bai bilatu behar dituela eraso horiei erantzuterako orduan. Eta gero ere gertatzen direnean benetan prestatuak egon behar gara horiek ondo kudeatzeko, ez? Eta ez izateko batzutan, ez? Gure buruen kontra joaten diren prozesuak, ez? Eta gea da gatazkatsuak direla, baina bueno, gatazketatik ere indartuak atera gaitezke eta ez diegu beldurra eduki behar, ez? Holako gauzei, baina gea da pues pertsonalki gauza asko mugitzen direla, ez? Bereziki gizonak, bueno, ez? Ba, bueno, beraien gizontasuna zalantzan jartzen dela eta askotan, ez? Ba, bueno, ba resistentziatik, ez, jokatu ordez, ba un aukera bat ere izan daitekeela, ez, ba kolektibo hori benetan osasuntsuago izateko, gardenagoa eta zertik ba un indartsuago ateratzeko. Ba, 50 erasotu hauek Euskal Herri osoan zehar sakanatuta gaude eta helburu amankomun bat topatzen dugu denok, dala pixkatu Euskal Herritik kanporatu izatea ez dugulako makalean edo topatu nahi helburu oso handia iruditzen zitzaigun eta orduan bai eskatuko genukena izango zen Donostiatik kanporatu izatea eta beste helburuetako bada ere bai jendeak hurbiletik bueno, ikustea pixka bat oso hurbileko jendea daukala erasotua izan daitekena edo potentziala edo izan dena eta azken batean perfil nahiko antzekoa daukagun neska bera. Hori, guk argi daukagula ekintza bera ez dela gaizki egon edo ez dela arazo bat izan eta berriro eskatuko baligu ba, lagun batek edo konfiantzazko pertsona batek berriro argazkiak aterako genituzkela arazoa ez dago argazkiak ateratzea, baizik eta engainuan dagoela arazoa eta arazoa beti erasotzailearen gan dagoela, ez? Zaretzen jarraituko dugu, animatzen dugu mendik erasotua izan den edo sentitu den horri gurekin harremanetan jartzen, guk bide judiziala martxan jarri nahiko dugu, gure helburuak eta sentsazioa gizarteratzen, eta alakorik berriro gertatu ez dadin lanean jarrituko dugu.
Hau da, jendea kokatzen hasten denan, ben eta denean eta benetan aitortzen dionean, gai hauei daukaten garrantzia beste modu batez hasiko gara gauzak egiten. Eta askoz ere errazago izango da, ezta?